Arazoak izan ditugu seinalearekin, baina berriz ere hemen gara bueltan Mendaroko Goñati pilotalekutik, 7-5 jarri da aurretik. Ainhoa Ruiz da Infante, txokoan deja da Doia eta polita egin du eta horrek eman dio 7. tantoa. Talde Kukuprakari eta lehen Maili bazen aurretik zijoana berriz ere lortu du Ainhoak aurre hartzea jera. Bai, guain ongi jokatzen ez, nik uste biek Ainhoa oso ongi moitzen pilota, saketik hartuta bamina egiten, eta bigarren pilotaka da erki aprobetsatzen, eta Mailire defentsa lanen ongi ez, eta bueno, guain momentun biek partidun bete-beten sartuta. Barruan da Mailiren erantzuna, Ainhoak bildu eta atzeratu, eta baita gerria sartuta Maili Barrokalek ere lautarditik luze, Ruiz da Infantek, Barrokal sartuko da berriz ere jokoan. Luze, gorpuzera. Jokatu nahi izango zion, seguru asko. Ainhoari beste hainbatetan jokatu dionez, baina ez zaio irten eta pilotaka da hori. Ainhoak jo duen azkena. Ez da zenbatzeko moduko izan, 6 eta 7 berriz ere gainera etorri zaio markagailuan Maili Ainhoari. Eta lehengo bide beretik tantoak luzeak izaten ari dira. Hanketara moztu dio horrez, bixi-bixi eta gaina etorri zaiozuk esan bezala pilota hori. Eta, bueno, paretan kontrare pixka eta harrapatu du eta ezin izan dio itzuli. Berriz ere badator, sakea ateratzen Maili Barrokal, hiruan pumpa pilotari egin eta atera du sakea. Ainhoak bueltatu. Mailik luze. Lautik Ainhoak ere luze, are atzerago. Baina noski lauterdiaren barruan. Ainhoak aukerakoa. Zabalera luze. Mailik bildu, Ainhoak atzera, atzeraka dator Barrokal, eta pilota irutarditik luze ipini. Irutardin gurura, eratu eginda pilota, baina Ainhoak eraman ahal izan du, txokoan barrena luze, eta sotamanoz azkenean hori eramaterik ez Ainhoak, zazpina. Guain pixkat nik esango nuke aldatu dola pixka taktika eta hanketara jokatzen hor bixi-bixia izaiola eta hor mina egiten da ez. Azkenen bixi ateratzen da lurretik pilota eta gorputzera etortzen zaizunen beti lanak zaildu egiten die eta azkeneko bi tantotan nola ese lortu do Mailik mina egitea. Bergararraren eskuetan da pilota, atzera ere eta badator. 6 korrikaldiari hasiera eman da. Apurka sake ateratzera Barrokal. Pilotari eragin dio pumpa eta ipini du. Partida honetako 15. tantoa jokoan. Hirutik atzera. Lautik Ainhoak moztu. Maili irutarditik zabalera dejada egiten ikusi dugu. Iritsi eta beste dejada bat, ormabikoa Mailik, baina aukera guztiak zabalik Ainhoarentzat atzera jo eta buruz gain basa azkenean arerioa. 8 eta 7 berriz ere Kukuprakak aurretik eta garrantzitsua berriz ere Ainhoarentzat sake hartzea. Eta meritu handiko tantoa ez, horre Mailik dejada bikaino bota do Ainhoa ia ez usten harrapatun. Haino azkenen gero berriz hurbildu da, eraman pilota hori eta gaina eraman bakarrik ez, kontra erasoan dejada iken alegindu da eta oso ongi atera zaio eta Mailik hor, bipareta batekin moldatzen saiatu den arren Ainhoa bertantzeon eta gero tanto bikaine Ainhoan eskutik. Baina bipareta ere beharturik egin behar izan du eta behartuta egiten dituzun jokaldiak ez dira normalean egiten dituzunak bezain doiak eta ura ez da. Bipareta oso doia izan eta gero sakez 9. lortuta. Bitan doz aurretik dira Kukuprakak berriz ere bertsolariak entzungo ditugu. Kantatu behar dira berriro hemen kopla bat edo bi. Bi punturekin murriztu asmoz bitantoko alde hori. Benga Ainhoa 18 iristea da helburu. Orain artean ondo aigera erdiak egin ditugu. Ta zumai segizula saini konfiatuta nago. Aurretik doa oraingoz baino ez da zu baino gehiago. Ainhoa lasai bota pelota eskubira ezkerrera. Kontraioa ere mareatzen da pelotarekin batera. Pazientzia izan zazuzuk ez da gainetik pasako. Ta baietz egon bitanto aurretik urrengo deskansorako.
sarri askotan egoten gera, markagailuai begira, ez ikaratu banaka baina tantoa zuretzat dira. Eta Maite Ruiz de Larramendi Mujika normalean pilotari ez ezik bestelako lanetan ikusten dugu eta orain ere masajeak ematen aritu da, Ainoari masajeak ematen eta hori ere ona izango da, behar bada giharrak kargatzen hasiak izango dituelako Ainoak, partida gogorra doa eta. Bai, alaxe da, azkenen, hor beti igurtzi bat oso ongi etortzen da, ez? Eta azkenen, ongi berotuta egonagatik, pixko bat horri igurtzi batekin berriz berotzeko hanka horiek, eta, aitzakik ez, lanen saitzeko. Partidaren bigarren erdia aurretik, Ainhoa Ruiz de Infantek, oraingoan behajada egin, eta 9. 10. tantora egin du jauzi. Kukupraken markagailuak, jadaz egindako 3. tantoa izan da Boinoarentzat, eta jada Zulotxo ari zaio, Mairi zabaltzen. Bai, urrutitik indako dejada izan da, horre zabalen bikain botatakoa, eta nik uste gaur aldea pixkoa saken daula, ez? Aino asko dela sakatzen, mina hundiiten nahi dela saketik, eta Mailik, momentuz saketik hainbeste minez du leiten, ez? Moine bezala 6 guru ontara sakatzen nahi delako, eta hor min hundi egiten nahi da gaur. Sake luze hau ere, baina gaizto zijoakion, ezkerparetari itxasita sakea, eta azkenean Mailik eramaterik ez du izan, 11 eta 7 eta behar bada, zeu esaten ibili zarena jera Maili ezkara ikusten ari. Sakean oi bezain oldarkor eta oi bezain oldarkor, baina oi bezain eragilkor. Ez, Ainoa bai ez, hemen 6 jartzen nahi da pilota eta mina egiten, eta Mailik kontrara eukidunen, motzaixego sakatzen nahi da, baina mina hundikin gabe ez, eta alde hori baliteke markagaiun da ona hori saketik inizan Ainoak. Sakea aurrekoa baino laburrago, baina beti bezain gaizto Ruiz de Infantek eta berriz ere aspalditxoko partez piloteoa. Barrokalek moztu bai baina txapara joan zaio. 12 eta 7. Bai, osongi etxetako pilota izan da ez, pena txapara joan zaiola, jokaldi bikainezelako, baina egia dagoen gontan txapakin topatu dela. Etzen aukera txarra, baina txapakera gotzi dio. Tantoak jarraitu eta tantoa bere ganatzeko aukera izan zezan Maili Barrokali eta denbora izpirik ere galdu gabe badator berriz ere sakera Ainhoa Ruiz de Infante, hau kantxaren erdira, 5 bueltatu eta luze pilota jarri. Barrokalek txokoan barrena luze Ainhoak eta Mailik eraman berriz ere jokaldi ona. Mailik eraman ezin izan duena, 13 eta 7. Aurreko tantoan Mailik izan ez duen sortea, guain Ainoak ez, pilota ietxido, baina ainongi jestea nik uste zula helburu ez, oso justu jetxetako pilota izan da, eta txapa gainen haueki utzi ezin ditekena, eta tanto Ainoan eskutik. 13 eta 7, badator berriz ere sakera Ainhoa Ruiz de Infante. Pilotari punpa eragin eta sake gaizto hau ezkerparetara, eramaterik ez Mailik, 14 eta 7. Eta badoakio, pixkanaka, partida Mailiri eta puntua gero eta gertuago bere aldetik Ainoak. Bai, kontun hartu 18 dela ez, 22 balitz beti margen gehixio dago, baina lau tanto falta 18 tarte hortan, ematen do zuloa erakigarria izan ditekela, eta ikusiko da ez, sakea rekuperatuko balu Mailik emina hundien dezakelako, baina momentu honetan sakekin Ainoa nagusi da kantxan. Horixe, bera aipatu behar nuen, banakako norgehiagoketan zenbaitetan boladaka ere joaten dira, eta berriz ere sakea beharko luke zer baino lehen. Eta inoiz baino lehenago Mailik, oraingoan txokoan beste dejada dotore bat Ainoak, eta partida etetea erabaki du Sebastian Lizasok. Aurrezin baldin bada, ezin biharretzi. Zuk behar dezuna da sinetxi, oraindik posible da ta etzazu etxi. Ainoa 3 tanto guk behar pilatu, zalantzak inetzaitez zukora pilatu. Okerra hor dago eta ezkerra bilatu.
berari justu eta zuk txapaio. Konfiantza eduki ezazu arraio, baten bat aspirare aterako zaio, aterako zaio. Pelotan bat aspira igual joango dala, gertaliteke eta horiren normala, ta berak berago daduka morala, daduka morala. Gauza erresa dago ta entzun begira, begira zazu ondo pelota tokira, eta pelota bota ez dagon tokira, ez dagon tokira. Lasai Ainoa zure esku atakea, kaltegarri da osten geldik egotea, bengata ezkerrera atera sakea, atera sakea. Sebastian Lizasok agindu dio Ainoari atxaren zetera etortzedin, baina berak erabaki du partidak jarraitu behar duela ere. 15-7 markagailuan sakea Ainoa Ruiz da Infantaren alde, ezkerra bila diezaion ere agindu dio, baina ezkerratzaino gehiago saketik ari da gaur diferentziak markatzen Ainoa. Bai, lurrek nik uste gehiago uste baino gehiago tiatzen dola eta biziateatzen da, ez? Hemen behi da errestoan non da bilen eta bueno, hor beti lanak askoz ere zailegoa die. Alare nik uste hor pixkoa konfiantzare galdu dula, ez? Mailik ezkerrona dauke, errestatzaile ona da, baina bueno, batzutan sake batzuk segidan sartzen dizkizuenen, buruk lan egiten da hor, beldur hori sartzen zaiolako gorputzei, eta nik uste pixkoat bukaera hontan hoxe pasatzen ari zaiola, ez? Ados, pilota profesionala izaki, hasier arte garekin ari da hori lantzen, alderdi psikologikoa, baina buruak askotan gorputzak baino azkarrago egiten du lan, eta behar bada apur bat izutuko zen, alde hartuta ezkerrak funtzionatzen ez diola ikusita. Bai, lanketa azkenen, luzea izaten da, ez? Azkenen, oain egia da, coach lanetan hasierrekin ibili gala, baina, azkenen prozesu luze bat da, konfiantza hori kantxan hartzekoa, eta gaurkoan ikusten Mailiri hori pixkoa falta zaiola, ez? Goain nahiko burumakur ikusten da, eta haino aldiz, konfiantzakin, ez? Eta tanto baten faltan, oso ongi jarri zaioa puntue kasu honetan kukuprakai, eta, aberaxare bai, 18 eta 7koakin iraziko balue, hortxe, gero beraien alde eukiko lukealako aberaxa. 11 tantoko aldea izango lukete aberaxean, eta ara, oraingoan aurkarian haste aldera, zabalera bai, baina luzegi ere bai. 8 eta 17 eta oraingoan ea sakeak norabidera dezaken berriz ere partida. Maili Ainoaren antzera oso sakatzaile ona da, eta horri, etekin atera beharko dio lehen bailen. Eta tanto iadaxo bat pilatu, 18 iritsi arte, posible baldin badu behintzat. Bai, zalea da Ainoa, ez? Azkeneko tanto hortan zabalera sakatzen, behin baino gehiotan ikusi du, arrisko asko hartzen, egia da goain markagaiun alde handi daukela eta arriskatu zezakelare bai, baina goaingoan gutxigatik badare txapazpira joan zen. Eta hori xe izan da, Ainoak gaurkoan egin duen lehendabiziko kalea, lehendabiziko hankasartzea, eta sakeak duen garrantzia zorentxe hasiko dira pilotazaleak, hasi izango dira pilotazaleak jabetzen, sake bueltan txokoan barrena pilota luz separatu du Mailik, eta Ainoak eramaterik ez du izan. Lautartiko partidetan sakeak garrantzi handia duela behin eta berriz ari gara azpimarratzen, eta hemen ikusi da. Bai, goengoan, argita garbi. Hori da, goengoan hobeki sakatu du, ez? Luzego jarri do pilota eta mine indi hor sakekin, eta hori beharko luke, ez? Hortxe jarri pilota, bigarren pilotak adan aukerak izateko. Sakea hau ere gaizto, erantzunik gabe geratu dena, eta zenbaki bitara iritsi dira. Urdinak ere 10 tanto egin dituzte. Bitxilorek bueltatu dio pilota. Ainoak Mailiri. Eta badator, sake ateratzera Bergararra. Sake hau ere gaizto, aurrekoaren antzera, erantzunik gabe geratu dena, 11 eta 17 eta apurka badator Kio Maili, Ainoari ere. Bai, buruz-burukoak hori ez, sake hartzen den emina hundi egiten dela, biek esan du hasieratik sakatzaile onak dira, hasieran ikusten Mailietzela hainbeste asmatzen ari, oain segidan 3 sake on sartu dizkio, baina Ainoak lasai on barrauke, ez? Zaila da sake guztik hor jartzea, baten bat etorreko zaio eskue ongi sartzeko modukoa,
eta bueno, bere burungan konfiantza eukitzea gakoa, ez, momentu honetan. Lipar batez bertsolariaren gana, botilleroaren gana eta taldekideen gana eraman du soa, baina azkenean partida ez etetea erabaki du Ainoak, eta beraz jokoak jarraitu egiten du hemen Mendaron, boleaz jokaldi egin nahi izan du Maik, aiztotu egin zaio Ainoari baina eraman, eta gero Ormabikoz tantoa maiten saiatu da Maik, baina lurrera joan zaio zuzenean, eta kontuak horrela 18-11 txapelketa honetan bigarren puntua lortu du Ainhoa Ruiz de Infantek, talde Kukupurakarentzat eta berriz ere bertsolariak entzuteko garaia izango da oraingoa. Entzun ditzagun Sebastian Lizaso eta Aitor Sarriegi. Espero gabe azkenekoa joan arren txapapera, 11 gutxienean ondo arrimatu gera. Zoriontzea tokatu arren hau bukatzeaz batera, oraindik ere finalerako ez dugu galdu aukera. Biak irabaztera gentozen, pelotariak aditu, 18 iritsi gara, zuek 11 gelditu. Finala ez dago hain urruti, ez gera gaizki abitu, garaipen honek beste biake orain auspotuko ditu. Partiduak ez dira berdinak, argi jakin dezakezu, naiztazuk bota animatzeko, nahi dezun adinamezu. Bigarrenaren esperantza hortan alperrik zaudezu, saltxa pixka bat jarri nahi gendun, orain ikusiko dezu. Dirudien ez olakoetan, hainbat gauza azpimarra, berezia da nagorek eta maitek daukaten indarra. Zure ustetan dadukazute, saltxa bat jarri beharra, ta gure esku zizatzu, hemen gatza eta piparra. Kontua galderantziz joan izan balira orduan bai, Kukupurakek ez zuketela inolako aukerarik izango finalerako, baina puntu bilortuta eta bigarren neurketa honetan hirugarrena pilatzeko aukera ere badutela aintzatetxirik, oraindik finalerako ez da talderik aukerarik gabe. Ezer baino lehen partida honek utzi dizkigun zenbakiak errepasatuko ditugu, 11 minutu eta 21 segundo iraundu eta 18-11koa izan da emaitza Ainhoa Ruiz de Infantaren alde. Atzean akats bakarra egin du Ainhoak, sakez egin duen falta hori, bere azkenengo sakean, eta tantoak berriz honakoak izan ditu. Sakez eta dejadaz bosna, atzera bi, zabalera eta moztuta ere beste bana, beraz orotara 14 tanto bukatuta amaitutu partida Ainhoa Ruiz de Infantek, eta Maik gutxiago egin du eta gehiago galdu. Sakez eta moztuta iruna egitea lortu du eta beste bana egin du Ormabikoaren eta Dejadaren bitartez. Zorotara egindakoak 8 izan ditu Barrokalek eta egindakoen erdiak izan dira akatsak 4 tanto galdu baititu, 4 pilota galdu baititu, eta azkenerako emaitza esan dugun moduan 18-11 Ainhoa Ruiz de Infantaren alde, 31 minutu eta 21 segundo iraunduen partidan, eta partida honek, garaipen honek, bigarren puntua eman dio talde Kukupurakari, eta gauzak zabalik, bigarren postuan Kukupurakak, lehen ere bigarren postuan ziren, eta orain 2 puntuekin, are gehiago, are bigarren postua, are finkatuago dute haien aldera, baina kontuan izan behar da, haientzat gaur amaituko dela ligaxia fase hau.
Bai, alaxe da ez, nik uste guain da hola jokoan puntu hau oso garrantzitsua dela ez, Kukuprakak 3. lortuko balue, pentsa ez, horre Guzkiloreke puntu gabe leudeke eta partidu edo jaialdi baten faltan, 2 puntu bakarrik lortzeko aukera, orduan Maitek eta 3. lortzen balen baduen, nik uste, kalkulako okerrez badie, zuzen sailkatzeko aukera asko eukiko lituzkeala ez, 2 atera barko lituzkea bai edo bai igandeen bitxilorek. Eta orduan aberaxean arabera ongo litzake, baina gaur ikusita aurreneko partidukoa, bigarrenare erakigarri izan jeke aberaxen. Eta Guzkilore ere komeni, igandean Iruñean, tanto kopuru handiarekin eta mesedegarriarekin partidak amaitzea. -23 punturekin dira gaurko azken garaipen hau eta bigarren partida honetan gertatuko dena kontuan izan gabe, baina haiek ere puntu 2 horien premian dira, eta gaur bigarren puntua bigarren puntua lortuko balute bitxilorek, aukera gehienak aldeko izango lituzkete igandeko jaialdira begira. Bai, hori da ez, hoxe, dena ireki dau, baina ikusita tanto aberaxak erabaki horra izan daitekela, hemen gertatzen denak markatu dezake igandekoa, eta iganden hori da, Guzkilorek kasu honetan aberaxakin jokatu beharko lukea. Orduan, irekita momentu, zea partidu honek zer ematen duen, eta baliteke ere, puntu banakin txeratzea, eta horreko hainik eta irikigo guztia sailkapena. Hori ere, posible badenez, ez dezagun aukerarik bazterrean laga, bigarren partida hau binaka izango da, eta hori bezala 22 tantora jokatuko dute, eta honen arabera, jerak aipatu duen legez, izan daiteke igandeko jaialdian gertatu beharrekoa. Zer gertatuko den, berehala ikusiko dugu, gogoan izan dezagun Gorriz Kukuprakak hariko direla, Naroa Etxekolonea Zubietarra eta Maite Mujika Eulatearra eta Urdinez. Aurre, bitxilore bik egingo dietela Naroari eta Maiteri Irantzu Etxebeste Beratarrak eta Irati Zabala Lizarzarrak. Partidak irekia ematen duera, eta zer gertatzen den gero? Iriki esango nuke da hola ez, egia da maiteatzen da honen segurtasun hori beti atzetik transmititzen dula, baina Irati azkeneko partidutan ongi ikusi dut, oso gogotsu eta kantxan ongi jarrita eta ongi jokatuz, eta ikusi beharko da aurrelaritan ez, Irantzuk golpeare badauke, hor minein dezake, Naroak airez eta jokue geixion hasten badaki, eta nik uste partidu irikie ikusi dezakeula. Eta pilotak lurrean ibiltzen direla kontuan hartuta, pilota lekuaren ezaugarriei, tamaina lehenbailen hartzea garrantzitsua izango da atzelarientzat, eta behar badagako ere haiengan egon daiteke. Bai, atzelarik horre ongi jarbarko de pilotara, saketik ere minein dezakelako aurretik, eta gero aurren bisi-bisi dabilkinak pilotak ere bentaja eukiko do, ez? Horranketara jokatzen asmatzen duna, gorputzea jokatuz, horre ere mine indatiek eta ikusiko da nola di joan partidue. Ea bada nola doan partida, Etxekolonea Mujika, Etxebeste Zabala gaurko bigarrena hemen mendaron, laster ikusiko dugu, binekako neurketa honek, zer ematen digun, berehala izango gara berriz ere zuzen zuzenean, Goñati pilota lekutik, partida hau hasi eta buka oso osorik kontatzeko asmoz. Oraintxe arte.
eta bertxotan ez ezik, bertxolariek hitzez ere animatzen dituzte pilotariak, horrentxe ikusi dugu Sebastian Lizaso, Naroari eta Maiteri bengan eskak esanez, bigarren puntua jokoan gaurko jaialdian, hau pilatuko balute hirugarrena lukete Kukuprakek eta bigarrena Bitxilorek lehendabiziko partidan punturik lortu ez dutelako. Azkenengo urtragoak hartzen, Maite Naroa eta Irantzu, eta une batetik bestera jarriko dira bertsolariak aldamenean eta epailea erdian dutela jendearen aurreko aurkezpena egitera, mikrofonoak pizten ari dira Sarriegi eta Lizaso, eta berehala entzungo ditugu bigarren partidaren atariko euren aurreneko bertso biak jarri dira lauter inguruan, eta orain bertsolarien txanda izango da. Entzun ditzagun Aitor eta Sebastian. Garbi erakutsiaz daukazuten maila, helburua lortzea ez tegu hain zaila, baztertu zalapartak eta iskanbilea, pelota txapartean ibili dadila, animo neskakoa zen bigarrenan bila, animo neskakoa zen bigarrenan bila. Naizta Sebastianek gorriak lausenga, abildadetan hemen badago zerrenda, eta ala esatea gaur noski zuzen da, animo beraz neska geutxi eta benga, partidua berriro utxetik hasten da, partidua berriro utxetik hasten da. Jon Uriak txapagora, ea bada Leon Castilloak zein den agertzen duen kolorea, gorri eta beraz Naroa Etxekoloneak izango du bigarren neurketa honi hasiera emateko ardura, eta behar bada sakeetan ere egon daiteke gakoan, Naroa Etxekoloneak ongi sakatzen du eta handik ere lorlezakete abantailatxoa, akaso. Bai, saketik emin inditeke ez, Irantzu berare indartxu sakatzen dabi azken entrenamentutan, pixkoat bote hartzen badio eta ikusten badu azpitik tiatzen dula, igual sakea pixkoat aldatuta emin inditeke, eta ikusko da ber ze estrategikin ateatzen duen lehen pilotaka dau. Beroketariketak egiten ari zirelarik aipatu dugun moduan, ezaugarriei, pilotalekuaren ezaugarriei tamaina hartzea ezinbesteko lana izango da. Bigarren partida honetako lau pilotarientzat ere, oraintxe pasadio pilota Irati Zabalak Naroa Etxekoloneari, eta boteak eragin ostean apurka badator Auso Lasaian Zubietako Nafarra sake ateratzera, punpa eragin dio pilotari, eta martxan da bigarren hau ere. Zabalak eman dio harrapostua sakeari, eta bitartitik ero Etxekoloneak atzera, lautik gerria sartu eta honek Naroak baino are atzerago. Maitek lautik lauter dira. Ezkerrez dio du Zabalak, eta gero bien tartera Etxekoloneak irutik atzera. Zabalak lautik laburrago jokatu du Maitek, baina atzera egin arazi dio Irantzu Etxebesteri, berriz ere bien tartera, atzera etorri behar lehen egin duen gisa berean Irantzuk, oraingoan Naroak zabaldu eta Irantzuk bildu. Irutarditik Maitek atzera, Irati sartuko da jokoan, bitarditik Gurata jaitsi, eraman Maitek, eta oraingoan Irantzurentzat aukera aproposa izan daiteke tantoa bukatzeko. Maite ernez egoen ordea, Ilota jaso alizateko, eta gero berriz ere aginten makile hartzen hasi dira Etxebeste eta Zabala. Etxekolonea sartuko da irutik, atzera.
ezkerparetan sartu badaukate, Zabala hortik atera ezin da dabil eta Etxebestek lagundu beharko dio. Oraingoan egin duen moduan, Zabalera Maitek atzera eginarazi, 3. 15 honetan Beratarrari. Naroak jaitsi, ezkerrez gainera zetorkiona nola edo ala jaso, Zabalera jokaldia. Naroak eta tanto, bat eta huts, tanto gogorra izan da, minutu eta 39 segundo iraunduena eta pilotalekuaren ezaugarriei tamainarik hartu ezpadiete. Aukera polita, lehendabiziko tantonetan etorri zaiena. Bai, berotzeko tanto ona ez, bixi-bixie pelotakada askokoa, pilota asko arrotu zibili dien ikuste partidu aurra joan ala konturatuko diela ez, azpitik ibiltzen denen mina hundi egiten dela pilotak leku hontan eta eraginkorragoa dela oain azkeneko hontan Naroak indun bezala ez, Zabalen bixi-bixi moztuta tanto bikaine lortu dulako. Eta kaso gorrientzat estrategia hori izango da, Zabala atzean eduki eta irantzuk agintzeko aukera ez izatea, behar bada irantzu ere aurrean abila delako. Bai, irantzure jokozkanpo usteak komeni zaioa, irantzure bixi-bixi hiltzen dulako pilota, baina bueno, Maitekin ez zaie da, Maitek berak guain hartzen duen bezala hartzen bado, osongi moitzen dulako pilota ezker eskubi, eta gaurkoan Urdineire kostako zaioa gorrin defentsa hori eta ondotasun hori austea. Eta gaurko eguneko azken eguzki printzak ere sartu zaizkigu pilotalekura eta behar bada ezagit horrek ez dute dion atzelari pareari tarraba sortuko, 3. kuadroaren inguruan ere bada eki eta horrek ere ez dakit kalterik ez dute duen eragingo gaurkoan, pilota behar bezala ikusteko. Bai, tokitxarren jarri da esan ez, guain eguzki printzeik atera dienen hortxe ezkerpareta inguru hortan bete-beten ematen dulako eta horrea joan bar denen pilota eramatea ez delako batea txegin izango begitara zuzenen jotzea. Kanpotik dator eguzkia hemen pilotalekuaren zatirik handiena estalia izanagatik ere bada, tarte txikiago bat estalita ez dagoena eta horrek eragiten du. Eguzkia barrura sartzea, oraingoan saketik lortu du tantoa Naroa Etxekoloneak, Zabalak loratu egi, bidali baitu goiko koltsoiraino. Sake horri eman dion erantzun pilotaka da eta azkar asko, ia 4 minutuan aurretik jarri dira Etxekolonea eta Mujika eta lehendabiziko tantoan berotu handiago hartu badute ere, tantoen iraupena murriztuz joan da, arian. Bai, eta guain molestatzen do ez, egia esan hemen errestatzeko eta ikusteko zailtasunekin ikusi du aurreko tantoan irati, eta bueno, hor inkomodo ez, pilotarik, bete-beten jotzen dielako eguzki. Baina horrekin ez dago jokatzea bestelanik, pilotalekuak halako ezaugarriak ditu eta horretar ere moldatu beharko dute, bada ez dion eguzkiak aurko bigarren partidan gogor jotzen pilotalekuaren zolari eta ezkerparetari eta behar bezala doan partida amaierara bitarte, 4. tantoa jokoan eta eguzkia dagoen inguru horretan pilota eta pilota ez ezik pilotariak ere bai. Mujika irutarditik pilota jaisten saiatu da eta Zabalak gero ezkerrez atzeratu, irutarditik atzera Etxekoloneak, lautarditik luze Zabalak. Lautik gaiztozi joakion pilota iratiri eta azkenean eramaterik ez du izan, Maitek gurata jarri du ezkerparetaren inguruan itxatxita eta azkenean Zabalak jasotzerik ez du izan. Oso hasiera ona eman dio Lagorrek esango nuke ez, partidun oso sartuta, konfiantza hundikin ikuste Ainoan puntuk beste konfiantza bare eman dioala, badakielako puntu honen garrantzia zein den eta irazi ezkeo finaleako pausotxoa eman egongo dielako, eta nik uste konfiantza hundikin hasi dela hasiera honetan, eta Urdinek aldiz nahiko hotzez, partidun ezin sartuz, pilota lekura ezin jarriz, eta momentuz beraien maila eman gabe. Partidako 5. 15 dago jokoan. Zabalak erantzun dio sakeari eta gero Etxekoloneak atze aldera. 3 tardi arte etorri behar izan du. Pauso jikian Zabalak, baina jaso eta gero berriz ere 3 tarditik 5 Maiteren pilotak adari erantzuteko. Zabalak bien tartera, Maiteri abia dadin egin du dio. Aurrelariak eta berak jodu azkenean
Hirutartitik sartu da, oraingoan bien tartera pilota luze jartzeko asmoarekin. Naroa Etxekolonea, berriz ere aurrerantz zetorri da Maite. Eta gaizto zijoak ion pilota jaso, berriz ere txokoan barrena luze xamar irantzuk. Berriz ere jaitsi. Zabalak. Naroak ireki eta zabaleratu, zabalean dejada ona. Etxebestek erne zegoen ordea. Etxekolonea ez du behar bezala jo gero Zabalak. Eta Etxebestek atzeratu. Azkenerako gaizto datorkio irantzuri. Moldatu da. Alere. Bien tartera luze. Eta gainera etorri zaiona Iratiri. Hormabikoa Maite gurpilik gabea. Oraingoan bolea erabili du defentsarako. Iratik ireki. Naroak jaso eta txostegin arazi gainera pilotari. Iritsi eginda Iratirena. Naroak atzera baina ez. Beharra dina. Eraman Iratik. Berriz ere atzera. Nafarrak, Hormabikoa bai Iratik, baina bat ere kontrolik gabe kanpora joan dena, kanpora aldegin diona, hor gainera, esango nuke, kateatu egin zaiola eta horregatik joan zaiola kontrolik gabe. Kontra gantxara, bertsolariak hasi dira eta entzun ditzagun beraz, biak. Hogeita bira tarte haundia dagota. Oraindik ere egin dezakegu sorta, azpitik jokatu eta hanketara bota. Benga Naroa eta Maite olaxe jokatu, tantoak gure alde daitezen kokatu. Azkenengoa ere horra dotore bukatu, tantoa galdu dute gainera nekatu. Maite badakizu ez hartzen ari dela, eta naiztan Naroa ikusi bestela. Pentsatu ezazuenik esan bezela, gerri gogorrak dira makur daitezela. Baina komeni da hemen orekai eustea, frontoi luze eta zabala bere kontrastea. Bilatu ertz bat eta bilatu bestea, komeni da jokoa pixkat nahastea. Bertsolarien aholkuak entzun da, badatoz berriz ere lau pilotariak kantxara, sakeak bost, erreferak esperantza, eta behar bada Aitor Sarrigik esan duen hori izango da garrantzitsua. Azpitik pilota ibiltzen da, irteera badauka eta agian erasoan min egitea izango da gaurkoan aprobosena. Ba, nik uste pixkat presaka sartu diela partidura urdinek, ez? Tanto hain nahi hortan, erabaki txarrak hartuz eta normalen pilatzen dezituen utxegitek pilatuz, eta gorrik aldiz osongi, ez? Hasiera osona emanez, patxadan jokatuz, eta momentuz partidu honain ez. Bigarren partida honetako 6. tantoa dago jokoan. Maite sartuko da, moztu. Eta gainera, etorri nahi izan zaio, etorri zaio nahiko zuen. Maitek berak azkenean horreztute behar bezala ulertu Etxebestek eta Zabalak, baina Iratik kolpea tira dio pilotari eta iritsi da frontisera, oso gaizto zijoana eraman, gero Lizartzarrak berak, hanketa jokatu dio Etxebestek mugikari, eta gero lautik atzera. Zabalak, Etxekoloneak keinu eta Maiteak Zabalera. Etxebestek jo bai, baina eramaterik ez horbiak elkarren gainean ziren, eta ez dakit nik pilotaka da hori eramateko ardura, edo behintzat ezaugarri hobea ez ote zuken izango, baldintza hobeak ez ote ziren Iratirentzat, Irantzurentzat baino. Hor pixkat dudatan dabil bikote urdine ez, aurreko pilotakada baten zalantzatan ondi ezeinek eman, goaingoan Iratik eskatuagatik azken momentun irantzukeraak ido ematea, eta nik uste pilota lekura batez ere irantzu ezin jarriz dabilela ez, hor aurren gaine etortzen zaio pilota, eta goain momentun konturatu gabe pixkat hori ez, pauso bat atzeman barko lukela atzetik aurrako bideo egiteko, eta patxada pixkoa jarri partiduri ez. Izan liteke behar bada Etxebeste
oraindik pilota lekura jarri ez izana, denbora izango du, baina ez dezatela lo hartu. Alde politarekin doazelako, apurka aurrera, 22 bidean. Etxekolonea eta Mujika, Maitek jaitsi eta lanak jarri Irantzuri, gero txokoan utzi du pilota Etxekoloneak eta Zabalak atzeratu. Maitek txokoan barrena luze jarri, Etxebestek eraman. Naroak jaitsi, Etxebestek ekarri, eta Etxekolonearen aukera, Pagoran jaso, Etxebestek moztu, Mujikak atzera, gaizto doakio Zabalari, baina atzera etorrita eramateko moduan izan da, eta berriz ere garria sartu eta pilota atzera bidali du. Gipuzkoarrak Zabalean dejada Irantzuk eraman eta jokaldia Txostaren bila. Naroak oraingoan boleaz tanto egiten alegindu da. Zabalaren zadaukera atzera. Eta Maitek moztu, aurreko kuadroetan da. Pilota eta Gatza eta Piparra. Oraingoan Etxekoloneak atzera. Zabalak lauterditik atzeratu. Toki bertxura. 4 eta 4 denetik atzera. Maitek eta baita Zabalak ere. Atzelariak orain. Zein gehiagokan. Zeinek zein hautsiko. Etxekoloneak imintzio ona. Maitek dejada. Ederra, ia boterik ez du egin pilotak eta tantoa lortu dute Naroak eta Maitek. Oso dejada polita izan da, kolpea azken uner arte ezkutatu du eta Irantzuri iristeko denborarik ere ez dio eman, besteak beste boteak ez duelako bat ere bote egokirik egin. Bai, bikote gorri osongi da ez, bik egie da osongi ulertzen duela elkar, partidu asko elkarrekin jokatuk die eta hori kantxan nabaritzen da ez, guaine keinu bikainen Naroak eta Maiteke bikain aprobetxatu du eta bueno, hola tanto pare baten ikusi du ez, Naroa osongi baliatzen keinu hori bikote urdine aurrera eramateko eta momentuz bikote gorria arrakalei gabe. Zazpi edo huts berriz ere jarri du pilota jokoan Etxekoloneak, sake bueltan aukera ireki baina bildu kontrakantxatik zelan edo alan Etxebestek. Zabalak, Zabal aldera bai, baina baita kanpora ere 8 eta huts eta ez dakit alde handitxo honek ez dute dituen urdinak errenegatuko konturatzerako jarri direlako 8 eta huts. Ezer egiteko aurkariei ezer egiteko tarterik txikiena ere utzi gabe. Bai, nik Naroa eta Maite aurretik. Pixko aternegatuta badaudela ez, partidun sartu barra daukea berriz, bueno, 8 eta huts joanagatik 22ko bidea luzea da, partidun sartu barra da, bueno, tanto bat inda hortxe ongo liekela, sake hartu, pelota aldatu, pixkoa sentsazioak berreskuratu, baina, bueno, behintzat partidutik osota atera gabe. Alakoetan Botilleroaren lana ere garrantzitsua izaten da eta behar bada hauxe da unea. Botilleroaren ere partida geratu eta bere pilotariak aulkira ekarrarazteko aukerako pilota zuen, baina lurrera joan zaio dejada alegin hori Irantzuri. Eta 8garrenetik 9garrenera egin dute salto gorriek. Bai, atzetik zoazenen eta batez eola, bueno, markagaiun aldekin zoazenen zaila izaten da, konfiantza izatea, eta normalen zailagoa izaten dare jokaldik ateratzea ez. Aldiz aurretik zoazenen konfiantzakin, maten dut den ateratzen zaizula, eta guain, bueno, krisitxo hortan ikustet bikote urdine, eta esan duzuna, igual, bueno, berriz gelditzea komeni, abiskoat buru hori oztu eta berriz partidun sartzeko. Erdi gozakea, Zabalak jaso, Etxekoloneak ez dio aparteko ezer egin pilotari, Etxebestek moztu, Maite behartu du, baina jaso, Zabalak kontrakantxaren ingurutik bildu eta geizto jarri, oraingoan Etxebestek Zabal aldera atzerantz etorri da Naroa, baina txokoan dejada ona egin du, Etxebestek eraman bai, baina bigarren botea egin eta gero, 10 eta huts eta oraingoan Irantzuk esango nuke aulkira etortzeko erabaki hartuko duela. Une batez zalantza egin du, baina azkenean 6garren kuadro terdian geratu da atxeden hartzen eta ez dute agidanez partida geratzeko asmorik oraingoz. Etxebestek eta Zabalak. Bai, bueno, Botilleroak hortzauden zalantzan ikustez, gelditu edo ez, momentu ona zela esango nukenik ez, 10 eta huts bueno, markagaiuntzoa zenen buruk lan asko egiten du eta bueno, batzutan aholku batzuk aitu, urtrago batin eta
ongi etortzen da pixkat berriz partidun sartzen saiatzeko. Sake gaizto oraingoan Naroa Etxekoloneak eta berriz ere atzelariak lanean. Etxe beste sartuko da dirut erditik atzera. Maitek Zabalera, Etxebestek bildu eta jokaldia, txostaren bila joan delako, berriz ere bitarditik eskatu eta atzeratu, boleaz defentsa lanean Mujika. Etxebestek atzera, baina Maitek arazorik gabe ekarri ura ere. Zabalak jaitsi, txostegin dio pilotak Naroari eta egin duten lehendabizikoa bat eta 10 eta zuzenean doaz Irantzu eta Irati. Epailearen saskira behar bezala beste material bat apartatzera. Bai, garrantzitsue, behintzat pilota aldatu, korriri oso ongi sartzen zitzaion eskun aurreko pilota eta behintzat hori kentzen balin badioa eta beste pilota batekin beraiek sentsazioak hobek badie, aukerak ez, tanto joateko eta partidun pixkanaka badare sartzeko. Etxebestek du, eskuetan pilota eta badator pitinka, sake ateratzera. 3 punpa eragin eta jarri du partidako 12. kintzeak jokoan. Mujikak ekarri. Etxebestek txokoan barrena luze, ezker pareta bilatu nahiko zuen, baina ez du beharra dina aurkitu eta gero Zabalak atzera, bostetik Maitek luze. Gaiztatu egin zaio Zabalari, baina jaso. Etxekoloneak txokoan barrena luze, eraman Zabalak, Naroak keinu, eta Maitek lehen egin duen legez. Txokoan dejada ona, eta lanerdietara iritsi dira, 18 minutu eta laurdenean Etxekolonea eta Mujika, eta orain bai, bertsolariek partida etetea erabaki dute, entzun ditzagun beraz, Aitor Sarriegi eta Sebastian Lizaso. Naizta kostata heldu azkenik batera, esperantza banuen taura ere bera, 11 eta 1 hau, baina badaukera, haiek kapaz badira gure kapaz gera, haiek kapaz badira gure kapaz gera. Ondo ari gera eta hori komeni da, beste gauzarik hemen ez leike desira, irritsi gera errez partidu erdira, aizea alde dugu guazen oita bira, aizea alde dugu guazen oita bira. Naizta nahiago nuen pixka bat gorago, hau konpondu liteken esperoan nago, markadorean ara begira gorago, tanto baten aldea besterik ez dago, tanto baten aldea besterik ez dago. Nunbait egin naizen dun Aitor hemen grazi, matematiko plantan zertarako hasi, tanto bakarrak badu hainbeste garrantzi, batek galdu lezake, batek irabazi, batek galdu lezake, batek irabazi. Aitor esango nuke informatikaria dela lanbidez, matematika kontuak eta ongi izango ditu buruan, baina gaur tanto baten aldea ez da tanto baten aldea markagailuan zenbaki baten abaizik, zifra baten abaizik. 11 eta 1, partidaren 2. erdian sartuta, bete-betean hemendik aitzina, Etxekolonea eta Mujika, atxeden zetetik Garrasi gogor, Sebastian Lizasok bengan aroa eta berriz ere, beste tanto bat dugu jokoan, Mendaroko Goñati pilotalekuan. Zabalak eskatu eta atzeratu. Maitek atzera. Lautarditik Zabalak jaitsi. Eskumaz Etxekoloneak atzeratu.
Zabalak ezkerrez luze. Maite sartuko oraingoan jokoan, gaiztotu egin zaio, baina arazorik gabe ekarri du. Bien tartera luze, irantzu Etxebestek. Zabalak atzera. Eman egin dio pilotari. Maitek jaitsi. Etxebestek atzera. Maitek Zabalera jokaldia. Aurkariak bere tokitik ateraraztera. Seguruenik. Txokoan dejada ona. Etxebestek baina toki guztietan da Maite. Defentsan behar denean defentsan eta erasorako aukera duenean. Beldurrik gabe erasoan. Dejada ez zaio. Irantzuri nahi bezala irte, baina ongi zein gaizki jotakoek berdin balio dutenez eta balio bera duenez pilotaka da bakoitzak, utxez tantoa lortu dute. Urdinek eta bigarrena eman die. Jokaldi horrek, pilotaka da horrek, Etxebesteri eta Zabalariera. Zuk esan duzu bezala nik uste etzula hor jarri nahi, baina pilota jesten hasi da, berak uste baino hobeki atea zaio, eta horrer dira botatzen denen askotan tantoa lortzen da, ez? Askotan joera daukulako Zabala eta txokoa defenditzeko eta erdialde hori utxik gelditzen zaio ez. 2:11 erdi gosakea Etxebestek ongi erantzun dio pilotari Mujikak eta atzetik Botillero lanetan serio diardu Sebastian Lizaso ondo esan dio sakea jaso bezain pronto Maiteri eta gero ondo ez ezik ondo baino beto jarri du pilota gero ezker paretan Eulatearrak zail jarri dizkio lanak Zabalari eta azken honek eramaterik ez du izan, 12-2 markagailuan. Maite nik uste maixuki jokatzen nahi dela, ez? Pilota aldiero zerbait egiten, ezkerparetan sartu, Zabalea bota, dejada, denetik ikiten ikusi diu mabitantotan, eta momentuz atzetik nagusi da, eta hori lasaitasun horrekin Banaroare aurretik ongi da, ez? Beste tanto bat jokoan, 12-2 markagailuan, lehen esan dugun legez, eta bada berriz partidan sar daitezken Etxebeste eta Zabala buruak lana egiten duela aipatu dugu lehendabiziko partidan eta bigarren honetan ere antzeko zeozer aipa genezake beti atzetik zoazenean eta desabantaila hain nabaria eta horren handia denean ez da egoera gozoa izango pilotariarentzat. Ez die bere mai ematen nahi ez, bik partidutik erdiatea eta esango nuke partidun ezin sartuz presaka. Egia da gorri meritu ere badela, ez? Gorrik beraien partidu beti jendue, bi jokalari handi, defentsa lan onakoak eta zulo gutxi uzten duenak, eta azkenen, zaie da, ez? Lan asko inbar da beraiei tantoa lortzeko, eta, segin behar izaten da lanen, eta goain, pazientzi gutxi xamarrekin ikustet bikote Urdine. Maitek ireki eta gero Zabalak dejada egin nahi izan du kantxaren erditik, 2-4 denetik Zabal aldera, baina txaparekin egin duen kontrol eta txapa hotxak 14 tantoa eman die Etxekolonea eta Mujikari. Ongi botatakoa izan da, ez? Zabalen hor jokaldi ona, baina zai aldi beren, ez? Nahiko atzentzeolako eta teknikoki zai ezen jokaldie. Eta askotan gertatzen den bezala atzetik zaudenen zailegoa da, ez? Olako jokaldik txapa gainen izatea. Baina nik uste, beraien bidea pixkoa partidu gortzea litzekela, ez? Pixkoa partidun sartzeko eta sentsazio batzuk pixkoa berreskuratzeko, ez? 14-2 markagailuan jarri du beste tanto bat abian Etxekoloneak. Zeina eramaterik ez zuen izan Irati Zabalak, 15-2. Itxura txarra hartzen ari da kontua. Nabarmena batzuek duten talentua. Lasai helduko data gure momentua. Baina beti guretzat dijoa tantua. Aurrean hobeak eta atzean ere bai. Hori horrela danik ez dut sinistu nahi. Eta izango gera irabazteko gai. Hau luze joango data egon zaite lasai. Oraindik badauka guguk ere tartea. Beharko dezute dena gainera suertea.
sakea hartu eta gero errematea. Lehen bailen etxi eta zeuentzat pakea. Zazpitanto bakarrik defaur falta diranak. Baina hoiek egiteko zenolako lanak. Berehala gure alde izango ira danak. Animo lortzen duta saiatu oidana. Puntuka aritzea erabaki dute, Sarri Egik eta Lizasok eta badatoz berriz ere lanera lau pilotariak egoera agitz desberdinetan batzuk eta besteak. Oraintxe pasa dio pilota Zabalak Etxekoloneari eta une batetik bestera jarriko du. Partidako 18. tantoa abian. Naroak erdi-erdiko sakea. Pilotak uste baino bote txikiago egin dio Iratiri, baina eraman ahal izan du. Herriz ere atzetik aurrera etorrita. Pilota atzean jarri. Horren ostean eta Maiteren Zafraldiari erantzun behar. Aurrez eta baita bigarren aldiz segidan orain ere. Gaizto jarri dio pilota Maiteri, baina jaso. Eskuinez irantzuk, bien tartera luze. Maite atzera. Ezkerrez sartuko da Zabala. Etxekolonearen zataukera. Ireki eta bere tokitik apur bat atera irantzu eta gero Maite atzera, bostetik ezkerrez eraman Irati Zabalak eta gero Etxekoloneak atzera. Zabalak egarri Maite, herriz ere luze. Pilota jarri eta astinduz. Maitek Zabalera, Etxebestek bildu. Maite gaizto fijoak ion pilota ekarri, Etxebestek atzera, herriz ere atzerak etorri behar izan du Maitek, baina aparteko eragozpenik ez du izan pilota eramateko. Etxekolonea jokaldi egiten hasi da, baina lurrera joan zaio zuzenean urrundik botatako ere izan da eta halakoetan asmatzean urrundik kolpea pilotari tira behar diozunean asmatzea ez da gauza xamurra izaten. Ez, berak uste baino berago, ez? Hor golpea azpiazpitik tira dio, nik uste hankageldin jo dula eta jesten hasi den hortan bera erori zaiola. 3-15 berriz ere sake hartu dute. Urdinak eta gorriak atera duten pilota berarekin jarraitzea erabaki du. Etxebeste aurrelariak. Zabala atzelariarekin. Izketan egon eta gero. Beste tanto bat jokoan. Lautik sartu da Maite. Baztertutako pilota eramatera. Oraingoan aukerakoa Etxekolonearen zat. Bitik lauan jarri du eta gero airez tantoa lortu du, gantxo ona izan da eta azkenean eramaterik ez du izan irantzu Etxebestek, 16-3. Bai, Naroa osongi ez, gantxoz tanto bikaine lortuz eta konfiantzak egin ikuste bikote gorrie partidu bikaine jenai dela eta merezimendu handiz momentu honetan aurretik ez, eta urdinek aldiz deseroso eta gero irantzurik kostaiten nahi zaio aurren zuloa bilatzen ez, dejadaki saiatzen nahi da, baina eskun ezin sartuz da bile pilota, eta batzutan eskun sartzen ez duzunen zaie da ez, sentsazioak txarra dielako, saiatzen za inalak iten dituzo, zerbait pilotari iten, baina eskun sartzen ez denen zaie izaten da ez, sentsazioek bilatu eta erasora pasatzea. Eta behar bada Naroari oraintxe ikusten ari gatzaizkio joko maila hobea, gurutze bidea igarotzetik dator, aurreko 4 hilabeteetan binakako txapelketa luzean punturik ez zuen pilatu hane Mendibururekin batera eta orain udaberri torneo honetan ari da bere ohiko jokoa plazaratzen, Dona Marian eta Itziarren ongi jardun zuen eta gaur ere alaxe ari da ongi eta partidan sartuta eta horixe behar du pilotaria konfidantza berreskuratzea eta etorri zaio berriz ere ohiko jokoa eta alaitasuna grazia Naroari. Bai, eta entrenamentutan esaten ginen ez, oso ongi entrenatzen naizela, bere maila ematen, txapelketan puntuk pilatu gabe gelditu ziren, baina mailan ikuste Naroan are etzela txarra izan,
eta gain udaberri torneoan guainik pixko bat gorago eta maila ona ematen, ez? Eta kontraregua esango nuke, hoxe igual Irantzurire nabaritzen zaiola pixko bat hori, ez? Azkenen gu txapelketa luze bat jokatzetik gatoz, astebururo kantxan eotetik, kantxan sartuta, eta batzutan, hori behar izaten da rodaje hori, ez? Zure maila hartzeko, eta igual Irantzuk, partidu gehixo beharko ditu, bere maila hortara bueltatzeko. Urte erdi eman zuen kantxetatik kanpo Etxebestek, otsailean partida bi jokatu zituen binakako txapelketa nagusian ordezko lanetan eta martxoan beste bat ere bai, baina akaso nabari ere egiten zaio kantxetan ez dela egon eta berriz ere orain ekainean sartzear garen honetan eta uda badatorrelarik hartuko du maila, udan izango dituelako partida zenbaitan hemenka. Hori da, ez? Azkenen kantxan eoten ganen hartzen da partiduko ritmo hori eta joko hori, eta guain, udaberri torneoan ondoren badao nahiko partidu, eta hortxen ikuste momentu hona eukiko dola, ez? Berriz bere konfiantza hori eta joko hori berreskuratzeko. Etzen txarra, Etxebestek egin nahi izan duen jokaldia etzen aukera txarra, baina txapak eragotzi dio pilotaka da horri gainean izan eta tantoak jarraiz ezan 17-3 eta askotan atzetik doanari halako tantoek ez diote bat ere laguntzen, halako aukeretan txapa hotxa entzuteak ez dio laguntzen, eta oraingoan Irantzuri txapak eragotzi dio tantoa haientzat izatea, izan alizatea. Hoi da, aukera hona zen, ez? Nik uste ja tantoa ere sartu ez eukela, baina goengoan ere txapara joan zaio, ez? Hirutik Etxebeste, kantxaren erdira bizi eta indarrean, hiru terditik atzera, gerri-gerrian jotako pilotaka da Maite Ruiz de Larramendi Mujikak, eta gero luz erantzun dio, bere buruari, bere gorputzari bira guztia eman da. Irati Zabalak, oraingoan naroak izan lezake aukeraren bat, kantxaren erdira bizi, hanketara etorri zaio Irantzuri eta Nafarrak eramatarik ez du izan, 18-3 jarri dira aurretik. Etxekolonia eta Mujika eta berriz ere bersolariak entzun behar ditugu, 9. kuadro inguruan paratu dira eta sarriegi eta lizaso. Lehen gauzak ordin baldin bazeuden, orain ere daude berdin, sakea hartu beharra dago eta takada bategin. Hainbeste gauza datoz burura, markagailuai begira, urdin hasiak martxa honetan lotxagorrituko dira. Hasierako txapan hasita, gero beste hiruren karga, txapa guztiak kontra dauzkagu, doble lan egin behar da. Sarri askotan alperrik dira, nekea eta zalaparta, segi holaxe lautanto soilik, besterik ez zaizku falta. Zuek jarraitu gogor saiatzen, ta pelotarik ez utzi, lehendabizi bat egin behar da, eta gero 18. Sarri askotan beti helburu, daukagu azken emaitza, eta bolaraz behintzat aldeko daukagu gure baldintza. Hemezortzi eta 3 berriz ere zutitu dira, HDR-setetik partidak jarraitu izateko lau pilotariak, eta ez dakigu nola bukatuko den neurketa jera, baina Kukuprakek garaipena hain erraz eta hain nabarmen lortuko balute, aberasak ere hone egingo die. Naroari, Maiteri eta Inoari gaur amaituko dute haiek ligaxka fasea, baina tanto sorta onarekin eta tanto kopuru positiboarekin euren aldera. Bai, da, zuk esaten duzuna, nik uste hola seitzen bado eta alde nabarmen honekin bukatu, Kukuprakantzat oso berri honak, ez? Irabaztez gain 2 puntu, 3 puntukin jarri, eta beraxa oso aldeko izango lukealako, batez ere bitxilorekin zesanik ez, eta eguzkilorekin ere, momentuz bai, eta ikusi beharko zen azken jardunaldi horrek
ze ematen du, baina behartzen ditu bai bizkilorek, bai eguzkilorek, 2 puntuk lortzea, ez? Inorrei ez lioke balioko puntu bat lortzek, bateko bestek 2 puntuk lortu beharko lituzke eta gaina aberats oso onakin, ez? Eta horrek Iruñeko jaialdia are erakargarriago bilakatuko du. Bai, Akaso? hala da, erabakiko delako, baina egia da aberatsa hola bukatzen balin bado, bentaja desenteako dula Kukuprakek kasu honetan. Esango nuke pilota ezkertzear hori jotze aldera kateatu egin zaiola eskuan etxeko loneari eta azkenerako kanpora joan zaio, kanporalde egin dio, kolpaketak Nafarrari, Zubietarrari. Bai, ikusten da ere Sebastian oso sartu da, hola, partidu nuen naroari. Atera zaion hori zabalean Sebastianen oio ere haitu da, berak azpeitiko final handi hortan egon nahi du eta bete-beten dago partidun sartuen. Lehen ere ibili zaie, eurei bultzaka eta azpeitian egongo dela seguru da, lehen galdetu diot herrian bertan jokatuta finala ikustera joango da, baina ikustera ez ezik kantatzera lanera ere joan nahiko luke eta horretarako gaurko 2. puntua mesedegarria lukete Naroak eta Maitek eta baita Sebastianek berak ere eta ikusten da botillero lanetan sartuta dagoela azpeitiarra partidan eta oraingoan egin duen keinuagatik esango nuke askatu dela, libratu dela pixka bat Irantzu Etxebeste, zabalean dejada ederra egin du eta gero beso eskuina jaso du gora. Tantoa egiteko garaia bazela adierazi nahi izan balu bezala eta nik uste beharrezkoa zuela Irantzuk. Tantoa egin eta berriz ere konfiantza zertxobait bereganatzeko, konfiantza berreskuratzeko sake hartzea. Ezinbestekoa zen ez, azkenen olako tanto bat lortzea eta bere burungan pixka konfiantza berreskuratzea, aurreko tantotan bat txapara joan zaiolako, eta ea horrek indar pixko bat ematen dion bikate urdinei partidun sartuta seitzeko. 2. tantoa egin dute, Erreskan, Naroaren akats bati eta Etxebesteren dejada bati esker urdinek eta beste zenbait ere pilatu nahi izango dute. Hemendik aurrera Irantzu sartuko da jokoan, Irutik atzera. Lauterditik Maitek labur, baina lanak eman nahian aurkariari Irati Zabalari eta oraingoan Iratik berak eskatu eta Gerria sartuta atzeratu. Etxebeste Itarditik luze, pilota eskuan kateatu ere egin zaiola esango nuke, baina egokiro jo du. Azkenerako airaz sartu da etxeko lonea, Etxebestek moztu, hanketara etorri zaio Naroari, atzeratzeko arazorik ez du izan, ordea. Maitek ere jaitsi, Naroak lehen egin duen legez, boleaz oraingoan Nafarra, Etxebestek gainera zetorkion pilota atera egin du eta oraingoan Zabalak atzeratu. Urdinek gaina hori ere burun euki behar du ez, gauzua da, jazail jarri zaioala puntu ateratzea azkenen alde handi daulako markagailun, baina badakie tanto bakoitzek ere urrea balioko dola eta lanen saitu beharra duela igandeko aukeraik ez galtzeko ez. Beste 2 puntu oraindik ere jokoan etzi, igandean bitxilorek, baina gaurkoan lor daitezken tantoak hobe da. Domegarako ez uztea eta horretan sinestu beharko dute, sinetxi beharko dute beste edo zertan baino indar handiagoz. Etxebestek eta Zabalak oraingoan jokaldia bai eta lenda bizikoan jaso duela adierazi du antza eskurik ez duelako altxa Jon Uriak, baina nik uste 2. eramana izan ote den Maiteren hori, tantoak jokoan segi behar du, ez da iritsi. Zabalaren pilota hori txapa gainera, txapan geratu da eta 19 eta Irantzu Jon Uriari begira geratu zaio. Azken hori 2. botean eramana izan dela adieraziz. Ira eta Rariz Estoarrari, baina hemen epailearen erabakia da balio duena eta epailearen erabakiak ematen dio tantoari azken epaia, azken juzkua berea delako eta gaurkoan Uriak bote bakarrean jasoa izan dela ikusi du. Gu baino toki hobean dago eta ongi ikusiko zuen
seguru asko. Bai, dudakoa izan da egia esan, baina egia da Maitere asko luzatzen den pilotari dela, ez? Asko makurtzen da, Gerri bikain sartzen dio, eta azken momentu arte... Baina denborengatik ez dute den, bigarren botean joa izan iruditu zait niri, baina hor epaileak zirkinik ere ez du egin, eta horrek adierazi nahi izan du, tantoak jokoan segi beharra zeukala. Bai, alaxe da, ez? Epaiak esku altxatzen duen arte jokun segi beharra dago. Gero Maitei galdetu igual entrevistan zer izan den, beraiak ingo ekina zer izan den, baina bai, nik uste, epaiek ontzat eman dula, eta hor urdinek pixko aternegatu diela, ez? Oraingoan jokaldia Etxebestek, beste aukera garbi bat, erasorako atzera, baina pilotaleku guztia kubri baitezak Maitek erraztasun handiarekin, eta ikusi dugu aurrealdetik atzeko puntara nola etorri den azkar pilota eramatera, eta gero bera defentsan egotetik erasora pasada. Lautik Etxebestek atzera. Maitek iruterditik moztu, Etxebestek ezkerrez eraman. Naroak zabaleratu eta hanketara jokatu dio. Irantzuri gaiztotu egin zaio Maiteri, baina ezkerrez ongi jaso du, txokoan deja da. Etxebestek ezark nahi bezalakoa. Maitek lauterditik atzera eta berriz ere Garrasi atzetik, benga Maite, ongi. Sebastianek aulkitik deja da aukera ona zen, baina azkenean txapapera joan zaio Etxekoloneari 6 eta 19. Azkenen, horre gorri meritu ere bada, ez? Urdinek pixkoat zuloik ez ikustea, izan hor atzetik Maite dena eramaten nahi da, gaina oso ikurritzen do kantxa, zaila da bera gainetik basatzea boleare badaukelako, eta askotan sentsazioa hori izaten da, ez? Gauzeko songin behar dituzula zuloa bilatu izateko, eta beti ongi jarrita da honortan, oso zaila dela, ez? Zulo hori bilatzea, eta batzutan horrek pixkoat desesperazio puntu batean eramaten zaitio, ez? Presaka astea, tantoa nahien, eta nik uste Urdinei gaur horixe pasa zaioala. Maitek beti behartzen du aurkaria pilotaka da bat gehiago jotzera, eta horrek askotan neke ez ezik ernegu ere pilatzen laguntzen dio pilotariari. Maitek barruan, Maitek zabalera jo du, baina barruan izan da, gero zabalaldea zaintzezan agindu dio Zabalak Etxebesteri, eta azkenean jokaldi egiten hasi bai, baina txapara joan zaio Irantzuri, 26 markaga joan, eta tanto bi besterik ez dituzkete beharko. Naroak eta Maitek taldeari 3. puntua emateko. Meritu aurretik Zabalea luze botadun pilota, bi Maitek ez, Irantzuia bere tokitik atea do, eta gero, hor berriz gaine etorri zaio hortan aukerakoare bazun jesteko, baina ja aurreko pilotakadan behartu do asko bere buru eta hankake nekatu guazitunez. Ona bertara etorri den zalenen bat, edo etxetik ikusten ari zaigunen bat, zalantzatan bazen, garbi geratuko zitzaion seguru asko. Maite pilotaria dela, eta beharrezkoa den edo zertarako dagoela prest, partida irabaztera baldin badoa. Eta lehiakortasun zen hori ez du galdu, pilotan hasi zen ez geroztik. Bai, ala da, eta gero, atzen ematen du segurtasun hori atzelari gutxik ematen du, ez? Egia golpez, gaztek bat ez fresko daudela, eta golpez, aldetxo hori nabaritzen zaiela, baina ematen du segurtasun hori aurrelari batentzat gozada bat da, ez? Azkenen badakizolako beti hor daola, gaina, dena eramaten dula eta faiatu gaurre bai, ez? Utxeindako ikezakit badauken, eta hori, balore seguro bada, ez? Gaur egindakoa guztia dauzka, utxegiterik ez du orain arte, eta beti dago lanerako prest, eta beti bat gehiago jo behar bada, ez du inolako eragozpenik, bat gehigarri ura jo behar izateko, tantoa jokoan da, ikusten ariko zareten moduan, atzera Maite Mujikak, Etxebeste da orain atzelari lanetan, atzean gera dadin eskatu dio Zabalak, eta Lizartzarra aurrelari, normalean ez bezala, Ormabikoa Maite, gurpili gabe. Zabala iritsi eginda eta pilota moztu. Etxebestek atzera, 3 terditik eta bakoitza badoa bere lekura, Irantzu aurrera. Eta Irati atzera alegia, eta berriz ere hor jokaldi alegina ikusi diogu Etxebesteri, baina hau ere txapazpira joan da. Guantik suerta litezke bukatu ezinez. Jueza ere estabil,
oso begi finez, bat zabalean ta bat bibote eginez, bi pelota dudako joan dira gutxinez. Larai, lararai, lararai, joan dira gutxinez. Zalantzarekin horra, zuk bizbeantze zorrotza, horrek erdiko loka jartzen du bihotza. Jueza ez dakit nola, ez daiteken lotxa, garbia izan baidek lengo txapa hotxa. Lara, larara, larara, lengo txapa hotxa. Ikusteko azan bai, baino ez ikusi nahi. Kontra guk daukaguta eon zaite lasai, hasieratik hartu diote eta usai, txapak kontraan dauzkaguta jueza ere bai. Larai, lararai, lararai, ta jueza ere bai. Gure alde ez dago, ta zenbat endredo, hain despistatu zenik, ez nuen espero, zutik egonagatik, loaren bezero, zurrunka egingo luke jarrita balego. Lara, larara, larara, jarrita balego. Ateraldi ederrean, orain ere, Lizaso eta Sarriegi, epaile asaxatuz eta bertara etorri diren zale Irribarra adereaz. Eta Sebastian Urduri, oain azken bultzada hori eman nahien, azkenen, baki ez, jakitun da, puntu honek eta batez aberaxak dauken garrantzie. Barren murrizan nabari zaio horpegian, baina barrenean ez da kanpotik dirudien bezain tranquilegongo Sebastian, ez du behar bezala jo naroak eta sakeak ez du. Hirugarren kuadroaren arrastoa pasa, 7 eta 21 hemendik aurrerako sake guztiak Irantzu Etxebesteri dagozkio, pilota berri baten bila doakio Saskira Jonuria epaileari, batez ezik bi ere ari da probatzen, biri ari zaizkio boteak eragiten, eta berriak esango nuke bi izango direla hotzaran, eta ea bada zeinen aldeko autu egiten duen azkenerako beratarrak, bien artean oraindik zalantzati ikusten dugu, eta lehen da biziko ura eta berriz ere atzetik Garrasi, heldu eta segi Maite, heldu, lanean jarrai dezan bere pilotariak botilleroak behar duenez sendo eta fermuki auspotuz, Sebastian. Bai, bizitzen nahi da ez, azkenen baki asko da hola jokoan, eta bete-beten da osartuta partidun, eta hori, naharitzen da. 7 eta 21, pasa dio pilota Maite Mujikak Irantzu Etxebesteri, eta badator, sake ateratzera, Irantzu Etxebeste. Luze jarri du pilota, 5 erditik eraman eta Irantzuri sartzeko aukera orokendu. Maitek, zabalak atzera. Maitek jaitsi. Etxebeste gere atzera. 4 eta 4 Maitek jaitsi. Eta luze jarri txokoan barrena. Eta horrengoan berriz ere, pilota astintzeko abagunean Nafarranentzat. Etxe Koloniak aukerako pilota izan lezak ezker pareta ere bazuen aldamenean, eta azkenean ez du seguruenik ark bezain ondo jo, tupust egin dute norabait ies egin beharra baitzeukan Etxe Koloniak, horrengoan bildu, aire ona, jokaldi ona, gantxo ona, Irantzuk berriz ere zabalera gainera datorkio Naroari, baina jaso azkenean ez ustean harrapatu du Naroaren kolpaketak Irantzu, boleaz horrengoan defentsa lanean Mujika, txokoan utzi du pilota Etxebestek, baita Etxe Koloneak ere, eta gero gerria sartu eta Irantzuk atzera bidali. Maite Gatzera, eta luze, Zabala iritsi eginda, eta jaso eta kendu. Maitek keinu eta Naroak ireki, Irantzuk jaso, Maitek ireki eraman Etxebestek, Mujikaren zataukera, Zabalera,
Barruan da pilota eta toki txarrera doakio Zabalari eta azkenean Lizartzarrak eramaterik ez. 22-7 izan da azken emaitza eta honekin 3. puntua lortu dute. Jukuprakek, Etxekoloneak, Mujikak eta Ruiza Infantek eta aipagarria ere bai bertsolariek nola bizitzen dituzten bertso pilotan neurketak. Aulkitik txalok aritu zaizkielako lau pilotariei. Aitor eta Sebastian eta baita pilotariak bertsolariei txalok aritu orain ere. Besarka da zinezkoa Maitek eta Naroak taldekide Ainoari eta bertsolari Sebastiani eta oraingoan bai bertsolariek dute hitza eta mikrofonoa entzun ditzagun haien azken agurrak. Hasieran ez espero arren disgustoak nobedade gertaliteke frontoi erdira irten ezkero bitalde gaur zorionak emanagatik gaur joan arren zuen alde gaurretzan gure eguna baina oraindik bizirik gaude oraindik bizirik gaude. Bi partidutik birabazi, kenduaz lehengo arantza, eta bidea erresten digu, gaurkoak finalerantza. Bejonda izuela bigorrieri, hori indarra eta gatza, mila zorion irabazlei, galtzailei esperantza, galtzailei esperantza. Egun guztiak ez dira onak, eta ze erremedio, zuek alegina egin dezue, eta jokatu serio, baino tartean horri izan diren, erabakiak medio, Sebastianek otorduren bat ordaindu beharko dio. Ordaindu beharko dio. Gauza honikan ez da izaten, epailea erostean, eta jon beti alegintzen da, leku bat eta bestean. Naiz eta Aitor hasi beretzat, otordu baten eskean, agian zerbait izan lezake, finala irabaztean, finala irabaztean. Nik ez dete zer hemen inoren intentzioaren kontra, alakoa da jokua eta alakoa da pelota, ta finalera baldin bazoazte ba irabaztea opa, ala gutxinez galduko gendun irabazlearen kontra. Irabazlearen kontra. Ikusiko da aukera hoiek nola bidean datozen, gaur bezalako emaitza beti ez baita erreza lortzen. Gaur bezalako giroa ere, herri denetan zail sortzen. Eskerrik asko pelota zale,
eta jarraitu etortzen, eta jarraitu etortzen. Bertsolariak lanean zebiltzala konturatu dira. Aitor eta Sebastian ere finalerako txartela lortua dutela. Kukuprakek, Ruiz de Infante, Etxekolonea eta Mujikak kontuak egin ditugu eta igandean 22 eta huts eta 18 eta hutseko emaitzak bagenitu ere finalerako seguru dira. Ainhoa, Maite eta Naroa. Aberaxa ez delako beste bitaldeentzat haiek dutena bezain ona, beraz finalaia da erabakita dago eta kokatu direnez elkarrizketa setean banoaki haiei eta zer dioten. Kontuak egin ditugu laukote, hortxe lauren arteko besarkada zinezkoa, uste nuen Sebastian zuek bertxotan zenbiltzatela konturatuko zinela, baina antza ez eta finalerako urratsa emana duzu dagoeneko, Ainhoa. Pozik izango zarela pentsatzen dut. Ez du beharrik egin nahi, mikrofonoak. Horrei bai. Oso pozik, bagenekibun oso gatza sala gaurko jardunaldie, eta bueno, pozik oso ondo hasi garelako, nire partidua segie da, apenas mailiri jotako kolpe hori, batzutan eragin iten dau, eta espero dut asko ez eragitea, baina Holanda pelota, jarraitu egin behar zen, jarraitu dut, nahi sentitu gorputz oso ondo, baina posik indako lanagatik, beharrezkoa salako ondo hastea, eta gero oso ondo amaitzea, kasu honetan oso ondo amaitu dugu, Maiteketan Naroak kristolango partida egin daurie, eta ganera, zazpian itzi daurie, eta horrek kristolango posa, eta finalera heltzeko bidea zabaldu daurielako. Sakez bostanto lortu dituzu Ainhoa, baina pilotalekuaren ezaugarriak zeintzuk diren kontuan hartuta, saketik ongi hasteak garrantzia izan du gaurko jaialdian. Bai, ni sakatzaile ona nazela uste dut, eta hori aprobetxatu inbea da, uste dut aprobetxatu dutela. Lehenengoko jardunaldien neuen bapes aprobetxau, baina gaur bai, alanda be gero tantoan zehar, tantoa luzatzen zauen amaiei genintzen oso ondo ikusten, orduen saiatzen nintzen alik eta askarren tantoa amaitzea, nahiko sortez edo oso ondo urten jataz, txapa gainean edo zabalean, eta olako egunak dauzenean aprobetxau behar dire, eta ganera gehau olako jardunaldietan finalerako bidea jokoan dauenean. Biek hanketara jokatu diozu elkarri, azkarra badelako pilotaleku hau, eta azkarra izatearekin hanketara jokatzean tantoaren zati bat behintzat irabazita izan daitekeelako. Bai, hori da, hanketara jokatu behar zen, angeluak ondo aprobetxau. Bai, uste bizia zela, oso ondo bota behar zen, bai. Bestela, batez be mai hanketatik oso ondo ikusi dutzet, orduen, ez banauen ondo botatzen bera oso ondo defendituko zauen, eta tantoa barriro be luzatuko zauen, orduen oso ondo bota behar zen, eta urten da, eta pozik. Eta Naroa, Maitezuek binakako partidan aitaren batean aurreratu zarete 10 eta huts, eta partidatik atera dituzue aurkariak zuen lan onari esker, eta horrek erreztu dizue, 22 bidea gero. Bai, dudikan ezin ez, azkenin edozein partidatan hasiera on batek beti gero arnasteko aukera ematen dizu, eta holaxe izan da ez, gu defentsan ongi, baina sanen nuke beraiek ere ez dutela igual beraien eguniko bena zan, beraien akatsek ere bai mandigute guri tarte hori hartzeko aukera, eta hasiera horrekin errexagoa zan da bai oita bira aietzia. Partidaren hasieran tanto gogorrak ikusi ditugu, baina lanari gogotik ekin diozue, eta ez duzu etxi, partida gogorra izanagatik ere. Ez, hori da, ez, garbi ginen azkenin hemen hori, finalera aietzeko aukeraren nahi baginun, 2 partiduk irauzi barra genitun, eta alde hortatik ere bai, gainera tante hona ez, eta aukera ikusi dugu beraiek igual zalantzatigo zaudela, ni bino saren nuke Maitek kriston partidu behin dula beste behin ere bai, ni nintzen, gorputz ez da nebilen oso ongi, bino, kusten un beraiek ere, bai irantzuta iratik aukera ematen zizkigutela, Maite arrun sendo, eta erabaki hartut lana sendogo itekoa,
hor aurrinin asko hasi bino, segurogo, banekin atzelari on bat daukina hor laguntzeko, eta hoixe probestu dugu. Eta Maite, zeu katzean zokondo oro kubri dezakezu eta gaur ere defentsa lan sendo erakutsi duzu eta erasora ere pasazara aukera garbia izan duzunean. Sí, bueno, yo creo que eso ya veníamos con la idea de que había que trabajar, que teníamos que sacar esos 2 puntos, haciendo las cosas pues todo lo mejor que se pudiera y bueno, yo creo que nos ha puesto, Ainhoa también nos lo ha puesto de cara, empezando ella con esa confianza, pues bueno, nos ha transmitido también esas ganas de seguir peleando, que no las hemos perdido nunca, aunque salimos con el primer Jaialdi perdiendo 2-0, pues hemos seguido todos intentando sacar esos puntos. Y aquí pues hemos hecho eso, trabajar y confiar, hemos cubierto muy bien. Ellas querían, pues bueno, supongo que cuando vienes también con ese mano a mano que ya ganaba Ainhoa, pues bueno, 1-0 cuesta también y esos nervios igual se han precipitado un poco, no ha salido todo, nosotras lo hemos tenido más de cara, no hemos bajado el pistón y había que seguir para adelante. Sebas también ahí lo teníamos apoyando y diciendo las cosas bien y creo que hemos hecho caso en algunas cosas y en algunas. y bueno, la cosa era sacar los 2 puntos. Ha salido con ventaja y bueno, muy contentas pues de poder pasar a esa final. Eta finalera ere Maite aldarte berearekin joan beharko duzu, ezta? Lehenerako gogoz eta lehiarako prest. Exacto, o sea, con muchísimas ganas pues de volver ahí a un partido, felices de poder estar ahí en esa final y bueno, como nos han dicho, parece ser que sí, así que bueno, muy contentas, así que a disfrutar, a seguir preparando y a ese 8 de junio estaremos ahí en Frontoi Txiki a tope. Sebastian, etorri zarenerako galdetu diozu Maiterik, aurri irabazita ere lanak izango ditugu, baina lanak zaila izatetik finalerako txartela lortzera. Finalerako txartela lortuta. Bakarrik ez zan nahikoa. Horregatik markagailua ikusi handia zeukan. Eta apena izan da, Ainhoak ere, 17 zakeetik utxo egin du eta besteak lautan 7tik 11 jundia. Eta gero bibita ere berez justu, 21 eta 7 goazela, 6 goazela falta egin du, zakeetik eta gau. Etzan komeni, tanto gehiago, askoz gehiago egitea, partidua irabazita zeon bigarrena seguru xamar, baina komeni zan besteak tanto gutxitan ustea, finala iristeko eta hoxe zan helburua. Eta zeuk Urduri jarraitu dituzu bi partidak aulkitik. Urduri ez dakit, oso zuzen jardun dira pelotan da eskerrak, ez dute oso gutxi galdu dute, bi peloto galdu ditu eta Maite bat ez du galdu, eta nik uste hauen gaur segurtasunak irabazi dula. Gehiagik komplikatu gabe, partida eutxi, eta tanto gerortze jundia gure alde. Hala izan da nik uste, hala izan dela uste dut nik ere, bertxotan egingo aldi guztu, gaurko 2 puntuen balorazioa, Sebastian. Lehenbizikoan 18, urrengoan 22, bigaraipen jarri gaituzte, gu finalera begira, eta 2 puntu hauek agian, kolorez muda xikira, gaur urrek zilarrezko diruditenak, urrezko izango dira, urrezko izango dira. Ea badala diren, azpeitian ikusiko dugu elkarlaukote. Finalerako txartelarekin pozez etorri zaizkigu elkarrizketa setera. Sebastian, Nargoa, Ainhoa eta Maite eta burumak urrago datoz. Irantzu Maili Irati eta Aitor orain. Maili partidan ongi hasi zara aurrena, baina azkar egin dizu ihes gero, Ainhoak sakea hartuta. Bai, negen hasieratik partio zaila izango zala, Ainhoak be asko jokatzen dau. Nik uste dute partio gogorra izan dela, baina gero igual hor bukaraldian sakeak mina handia indozta eta junin jai, baina nik uste dute indako partiakin gustura gelitzen izela. Saketik agian ez duzu, beste partide batzuetan bezain eraginkor jokatu, baina alere lan polita egitea lortu duzu. Nahiz eta garaipena lortu ez. Bai, esango noan ez dala izan partio txarra, Ni uste dut ikusleak oso ondo gelitzu dela, nire partetik ez dala izan partio txarra, hor sakeakin igual gaur ez dut asmatu asko, baina gero be bukatzen be igual gehiago asmatu, baina Ainhoa nire baino gehiago izan da eta zorionak eman bakarrik.
Eta gura barik kolpe bat jo dizu bizkarrean Ainoak, nola duzu bizkarralde hori? Bueno, gehien bat saietxaldean izan da, baina, bueno, oin ez notatzen asko, baina igual bihar gehiago notako, baina, bueno, golpe bat eta iganderako berrio tope. Ea bada osatzen zaren etzirako eta irantzu irati, zuei dagokizuenez binakako partidan 10 eta huts konturatzerako ies egin dizueten markagailuan Naroak eta Maitek, eta gero azkenean markagailuari ezin izan diozu ebeltarik eman. Bai, bueno, nik uste dut hasieran ezkaela ongi sartu partiduan, nik personalki eskuinakin ez nun bat ere gozatzen, eta horrek igual pixkot konfiantza galdu arazidia, baina bueno, gero horre nik uste dut bigarren partindo azken momentuan pixkot buelta ematen hasi garela doen sensazio biak izaten, hala ere tantoak bukatzeko ematen zuen etzegoela zula ondirik, eta bueno, nik uste dut ez dugula gure maila eman eta pena alde hortatikan. Eta zeu behar bada deseroso ikusi zaitugu pilotalekura jarri ezin da. Bai, hasierako zatian, bai, geroia bigarren zatian arran bezala nik uste ongi sentitu naizela eta saiatu naizen eria. Baina, bueno, Maite eta Naroak ere nik uste lan agitzo nahi dutela eta, bueno, zail jarri dizkigute gauzak. Eta iratiz, gorriek zeuri lan egin arazi dizute eta behar bada hori izango zen gorrien helburua zeu jokozkanpo, irantzu jokozkanpo usteko zeu kargatzea, baina ere erakutsi diozu bizkarra zenbaitunetan Maiteri, baina Maitek denak eramaten ditu. Gaur ez dugu gure partio jogatu nik uste, behaien partio ondo indue, da, ez da, ikusia, emaitzan. Baina igandean ezer jokoan ez duzuela, partida hobeak atera litezkeak aso, ezta, Irati? Bai, balikege, bintzat txapelketa sensazionakin bukatzea, eta hoxe. Aitor egingo aldiguzu gaurko jardunaldiaren balorazioa, bertso bidez. Aseran txapak ta gero jueza, gaur kontra gendun guztia, ta ostirala geratu zaigu, kolore tristez bustia. Animo neskak hau bukatu da, kito gaurko angustia, ta igandean berriro ere, irtengo da eguzkia, irtengo da eguzkia. Hala bedia igandean nola doazkizuen gauzak, eskerrik asko laukote. Kirolak txamponak bezala aldebi ditu eta gaur aldebiak ikusi ditugu, batzuen poza eta besteen tristura, jera. Bai, normalen nolako markagailuk ematen dienen nola gertatzen da, ez? Batzuk asko jokatu duen seinale eta beste batzuk bere mailetik bera ibili dielan ikuste. Penare izan da, giro politia zeolako frontoien eta, bueno, pilotazalek emozio gehixio nahiko zuelako, baina holaxe da, ez? Zoriondu hemendik bikote gorrie, bueno, kasontan ja hirukote gorrie finalen da holako, eta, bueno, lan zaiek egiko dituguk Azpeitin beraien kontra. Finala etzi ere aztartuko dugu, baina gogorra geratu da oso, zuek sendo eta puntu bakarra galduta, eta haiek konfiantzaz lepo gaurkoan biak irabazita. Bai, baina oso iriki aldi beren, ez? Azkenen Dona Marine beraien kontra sufritu inginun, lauterdine olatzongi bilitzen, baina, bueno, Ainoak bere ematen badu badaki lauterdiko hortan ze maile daukeun, eta binakare ikusi da gaur Naroak eta Maitek zenbait jokatzen duen, ez? Orduan, bueno, irekie oso gelditzen da finaloi, eta aurretik gozatu hartuko igandeko jaialdi berezi hortan. Ez da ezer jokoan izango, baina halakoetan beti gozagarriago eta gustagarriago jokatzeko aukera ere badu pilotariak, eta halakoetan irteten dira partidarik onenak. Holaxe da, ez? Gainera polite Palestinan aldeko jaialdia izanen da, horrek ekutsu berezi ematen dio, bueno, salagarri delako bertan gertatzen nahi dena, gogotsu joanen galabritea eta zuk esan duzun bezala bi partidu on ikusteko aukera daukeu. Halaxe da, 10 hasiko da bertan pilota festa Palestinaren aldeko jaialdi horretan, 10 pala partida bat izango da eta gero 11 inguruan izango dugu Bitxiloren eta Eguzkiloren arteko lehia. Gorriz Etxebeste Zabala eta Barrokal Bitxiloreak eta aurkari Eguzkiloreak. Naroa Agirre, Oiana Orbegozo eta Andrea Aldaregia. Eta ulkien botillero Aitor Sarriegi eta Nerea Elustondo txapelketa guztian zehar izan diren bezala. Eta kausa zein den kontuan hartuta, pilotazaleak eta pilotazale ez direnak, pilotalekurako animatu beharko ditugu eta sarrerak erostera bultzatuko ditugu. Palestinan ere,
ongi hartuko dituztelako geure laguntza guztiak. Halaxe da, hango ospital bateri laguntzeko izango da bertan bildutako, jaialdi hortan bildutako dirue, orduan hemendik animatu jendea azken sarrera hoik eskuratzea, denan beharra duelako eta denan arten laguntzatxoi emateko gaigan. Esan bezala goizeko 10:00 txanko ekingo zaio pilota aktibitateari igandean Labriten pala partida batekin, ondoren 11:00 izango dira bertso pilota txapelketa honen 6. jardunaldiari dagozkion azken 2 partidak eta bukatzeko profesional hoien beste partida bat ere izango da. Geuk 11:00 12:30 ingurura artekoak emango ditugu bertso pilota torneoari dagozkion 6. jardunaldieko partida biak alegia. Eta zuek plazer bazen dute, Bitxiloren eta Iguzkiloren lehia hartarako zita finkatua geratzen delarik, hemen utziko dugu emanaldia, plazer baduzue, esan bezala, ez izango dugu berriz Labritetik, elkarren berri. Izan ongi, arratsaldeon Mendarotik. Ongi izan.